Bai, novela luze bat bukatuta beste bat hasi bitarteko hilabete horietan, hilabete deseroso horietan, pentsatu nuen orain dela urte batzuk, trilogia txiki bat idatzi behar nuela, pixkat gaztei begira, eta lehenengoa ispiluak eta itsasoak izan zen, eta han Zestoako bainuetxetik Parisera egiten zuen viajea neska gazte batek, 17 urteko neska batek, eta hemen egingo du Paristik Zuberoara protagonista horre berak. Argazkilari baten laguntzaile bezala hasten da lanean, parke batera doa, Luxemburgoko parkera Parisen, eta aurkitzen du pixkat Kafkaren histori bati keinu bat eginez aurkitzen du, negarrez ari da neska bat, soineko dotore batekin. Soineko hori izango da klabea pixkat, galduta daukan bere ama bilatzeko. Negarrez ari da ama galdu duelako. Eta, bueno, euskal emigrazioaren giroa agertzen da, zuberotarrak batez ere, eta argazkilaritzeari buruzko gogoeta pila bat ere bai, eta soineko horri esker iristen dira Parisko periferian dauden jostunen giroa pixkat ezagutzea. Ama sindikalista gogorroietako bada, manifa garai hartako protestatan buru ibiltzen dana, eta korrekzional baten edo preso dago emakumea. Orduan, hori deskubritu ondoren, erabakitzen dute Aiton Amonen gana eman behar dutela Magi edo neska hori, eta viaje hori kontatzen da bukaera bezala.